eskoletan ere COVID-ari aurre egiteko neurri guztiak jarraitu behar dira. Seminarixoan zauden denbora guztian musukoa jantzita eduki beharko duzu. Emanaldian ezingo duzu ez jan, ez edan. Horretaz gain, beharrezkoa da segurtasun distantziak mantentzea. Etxe berekoak elkarren ondoan eseri ahal izango zarete binakako eserlekuetan. Mesedez, bukaeran itxoin eserlekuan eserita, irteera mailakatua egingo dugu lehenengo lerrotik hasita. Irteeran ere beharrezkoa da segurtasun distantzia mantentzea. Eskerrik asko. Egunon, mila esker etortxagatik, mila esker, Jon, berriro, bueltatxagatik. Joan zen azaroan, Jon García del Valek Estatu Batuetara eraman gintuen. Swingaren erritmoan dantzatzera eta 6 abestiren interpretazioarekin gozatzera Aitor Moreno eta Inigo Zubizarretarekin batera. 30. hamarkadako jasaren bilakaerak Big Band Orkestra handien sorreratik Kansas Cityraino eraman gintuen, jasaren benetako zaporea berreskuratuz. Gaurko saioan, 40. hamarkadako musika ezagutu eta entzungo dugu. Bebop, hor jartzen duen moduan, jazz estiloa hain zuzen ere. Aurreko saioan, gertatu zen moduan, bukaeran musika zuzenean entzungo dugu. Oraingo honetan, seminarizoko agertokian 3 musikari. Zigor Martínez, Arrasate musikaleko Big Band zuzendaria, klarinetearekin. Aitor Moreno, kontrabasoarekin. Eta Jon García del Val, gitarrarekin, ahotsa jarriz, berriro, mila esker, eta egian, ja ez da egian, seguro, berriro, kasu instrumento bitxia jotzen. Hori da, besterik ez. Jon, Zigor eta Aitor agertokia zuena da. Txalo bero bat zuentzat. Eskerrik asko, egunon. Eskerrik asko gonbidatia gaitzik, beste behin ere, placer bat hemen zuekin egotia. Eta Lidiak esan duen bezala, gaure 40. hamarkadan sakonduko dut pizkatxo bat. Pizkat birpasatzeko edo garaira etortzeko gogoraraztia 20. hamarkadan, 1929 urtean, kraka egon zala Estatu Batuetako poltzan, horrek krisi ekonomiko handia ekarri zuen, baina musika eta jazza kontrako erreakzio eduki zuen. Musika oso modan jarri zen, eta oso komertziala zen, eta jende guztia musika kontsumitzen hasi zen. 20. urteko musika swing Big Bandak ziren, talde handiak, orkestak. Barkatu, hola? Bai, entzuten da? Hobeto? Bai, bale. Zena bilen esaten, hori, 20. hamarkadan orkesta handiak zeudela, ez? Baina, poliki, 40. hamarkadan depresio handia bukatzear zegoen, baina bigarren mundu gerra hastear zegoen Europan, eta horri poliki eragina eduki zuen Estatu Batuetan ere. Gazte jendea armadara joaten hasi zen, eta horrekin batera musiko asko armadara joan behar izan ziren, eta oso zaila izan zen Big Band eta orkesta handi hauek mantentzea. Alde batetik musiko asko ez zeuden, ze gehienak gerran zeuden, eta bestalde krisia zegoen Estatu Batuetan. Eta orduen bai tabernak, bai antzokiak ezin zituzten olako kontzertu handiak antolatu. Eta orduen talde txitsuagoak sortzen hasi ziren. 3, 4, 5 musika taldiak. Eta musikuak ez daki gogoratzen zareten 20. hamarkadan aspertuta zeuden musikaren komertziala zanez eta zaukien lekua beraien kreatibitatea eta beraien gauza berriak probatzeko. Orduan aspertuta zeuden, azkenean orkestakin jotzera joaten ziren egunero partitura berdinak irakurtzen zituzten, behin eta berriz, gau bat, beste gau bat, eta eurek improvisatzea nahi zuten.
Orduan, olako taberna klandestinoetan elkartzen hasi ziren, kreatzeko, euren artean ezagutzak elkarbanatzeko, eta honek bebop musikaren sormena ekarriko dau. Jarraitu gero aipatzekoa, jarraitu zuten orkesta bakarrak, azkenian Duke Ellington eta Louis Armstrong, aurreko hamarkadetan musikari garrantzitsuenak, oso nahiko nagusiak ziren ja gerrara joateko, orduan hauek fama zaukien ere, orduan birak egite jarraitu zuten estatu batuetatik. Hori izan zen, swing musikan gelditzu zen gauza bakarra, bi orkesta horrek izan ziren. Bideotxo bat jarriko zuet, pixkate denboran sartzeko. En 1940, la Gran Depresión finalmente había terminado. El swing, que había mantenido alto el espíritu americano durante los años de escasez, seguía en todas partes y no mostraba signos de aminorar la marcha. Resonaba en las pantallas de cine, se oía en 350.000 tocadiscos, vendía más de 30 millones de discos. Pero eclipsando todo eso había una nueva guerra europea que con el tiempo se extendería por todo el mundo. Una guerra que mataría a más de 55 millones de personas. Aunque por el momento América seguía todavía en paz, los jóvenes empezaban a alistarse. Y el jazz pronto pasaría a tener un nuevo papel como símbolo de democracia en un mundo amenazado por el fascismo y la tiranía. Duke Ellington siguió trabajando como siempre, manipulando ingeniosamente a sus músicos y grabando algunos de los discos más memorables de la historia del jazz. Louis Armstrong viajó por el país con su propia orquesta, pero ahora, por primera vez en su vida, cuando no estaba de gira, tenía un verdadero hogar al que volver. Mientras tanto, lejos del alcance del oído de un país todavía obsesionado con el swing, un grupo de desafiantes músicos jóvenes se unían y comenzaban a perfeccionar un nuevo estilo de tocar. Durante varios años, trabajando entre bastidores mientras la Segunda Guerra Mundial hacía estragos, pondrían en duda algunas de las hipótesis más básicas del jazz. Sus líderes eran el trompetista Dizzy Gillespie, un virtuoso intérprete de espíritu libre, y el hombre que él llamaba la otra mitad de mi compás, su amigo Charlie Parker, cuyo estilo revolucionario cambiaría el estilo de toda una generación de solistas, aprovechando cada instrumento, como Louis Armstrong había hecho un cuarto de siglo antes. Cuando acabó la guerra, el país y sus músicos más representativos ya no volverían a ser los mismos. Bueno, hone bila die bebopari musikari garrantzitsuenak. Alde batetik Dizzy Gillespie, bere izan zen konposizio aldetik eta teoria aldetik bebopa gehien garatu zuena. Eta bestetik Charlie Parker, instrumentista bezala onena izan zen. Hizkuntza hobeto hitz egiten zuen musikoa bera zen. Eta orduen, bien artean, jende gehiago ere, baina bien artean, pixkat estilo honi forma ematen joango dira. Pixka bat, bebop estilo berri honen ezaugarriak komentatuko ditut oraingoan. Azkenien, bebop musika garaiko bizimodua isladatzen zuen. Gerra garaia zan, krisi garaia zan, eta orduen jendea orduri zegoen, beldurra zegoen, eta askartasun bat zegoen olabaitxor bizimoduan. Orduan horregatik jotzen zuten musika oso askarra zan, beti erritmo abiadura oso handian, eta nota asko, barroko, jazz barruen barroko bezala ezagutu aldabe bai. Azkenien nota mordo bat, akorde pila bat, informazio
informazioa alde danetatik, ez? Eta orduen, bebop musikariak Big Band arauetaz barre egiten zuten. Azkenean, Dizzy Gillespie adibidez, bere orkestetan jotzen zuenean, azkenean orkesta baten, igual, 20 konpaseko solo bat zaukanean, hor improvisatu altzuen 20 segundo horretan. Orduan berak egiten zuen, solo polit bat egin beharrean, edo solo liriko bat egin beharrean, zekien guztia demostratzen hasten zen. Eta orduan nota mordo bat zerten zituen, semikortxea mordo bat, informazio asko. Esan polita, gainera orkestako zuzendariari zitzaion gustatzen, esan polita. Baina bere rebelatzeko modua zen, ez? Komertzialtasun horren aurrean. Orduen, bateriak ere, bateria joleak, perkusioak, aurreko hamarkadetan oso linealak bihurtzen hasi ziren. Azkenean egiten zuten gauza bakarra, ritmoa eramatea zen, eta pixkanaka, azkenean gogoratzen bazarete, jasa Nueva Orleanseko Kongo eskuerren eta plazetan sortu zen, eta musiko afrikarrak ziren hor hasi zirena perkusioa sartzen, ez? Eta perkusio afrikarra oso nabarmena zen, baina hori galtzen joan zen. Eta orduan, bebop musikariak hori berreskuratu egin zuten. Eta perkusioak lehenengo planan zegoen, zarata asko ataratzen, eta hori erritmo afrikarrak sartzen, polirritmiak, alde batetik erritmo bat zegoen bateriakin, baina bestetik kongero batzuk egon ziren beste erritmo bat egiten, eta bien artean zehose berria sortzen. Eta, aipatu dudan bezala bai hori, hot estilon eta aurreko hamarkadetan beti lirismoa, melodia bilatzen zen. Bai bakarlariak, bai abestiak, beti lirismoa topatzen zuten. Eta, oinguan, hori apurtu egingo dute baita ere, Dizzy Gillespie egin zuen bezala, eta nota mordo bat sartzen, eta gero hori, abestian, abiaduran, bi nabarmendu daitezke, abesti oso askarrak, edo abesti oso motelak, baina aldi berean balada tempo hortan apurtu egiten zituzten polirritmiekin gauza asko sartzen. Eta azkenian olako lokura bat sortzen zen, ez? Pizkatxo bat bideo honetan ikusi dezakegu pizkat, olako ezaugarri batzuk. El bebop era tan evolutivo como revolucionario. Había crecido en los conciertos improvisados durante la época de guerra, en lugares como Minton's Playhouse de Harlem, entre músicos formados en el swing. Coleman Hawkins, Charlie Christian, Kenny Clark y el excéntrico genio del piano, Thelonious Monk. En el bop, el viejo ritmo fijo de las orquestas cambiaba a un nuevo estilo de tocar la batería. La sección de ritmo era ahora más libre para alternar con el viento. Los músicos utilizaban intervalos inesperados que creaban sonidos disonantes. Los músicos clásicos lo llamaron una vez el intervalo del demonio. Los boppers lo llamaban quinta bemolar. El bebop surge en los años de la guerra y reflejaba esa época, dijo el trompetista Dizzy Gillespie, que se convertiría en el mayor maestro de bop y el músico más renombrado. Podía parecer que sonaba como algo confuso, dijo, pero no era así. Orduen, gero bakarlariaren garrantzia geroz eta nabarmenagoa zen. Bebopean abesti bat 5 minutu irauten bazuen, azkenian lehengo 30 segundutan idatzitako melodia bat jotzen zuten, baina gainontzeko abestia improvisazioa zen. Orduan, honek ere giro nahiko hotza sortu zuen musiko eta publikoaren artean. Azkenean, musikuak ez zituzten kontzertuak prestatzen, improvisatu egiten zituzten, eta publikoak ez zuen ulertzen.
musikarientzako musika bihurtu zen pixkatxo bat. Azkenian musika munduan sartuta zeudenak, ikasten zeudenak, kontzertuetara joaten ziren ikusteko besteak zeran ikasten zituzten gauza berriak entzuteko, kopiatzeko edo eta, baina gainontzeko musikaria publikoa ez. Eta orduan hor tirabira, ez dakit, horako oztasun bat sortu zen. Bibopa esan inoiz popularra izan azkenean 40. hamarkada. Gerora begira bai garrantzitsua da, baina garaian jendeari izitzaion asko gustatzen. Beste musika batzu sortzen dira, krunerrak, Frank Sinatra eta olako krunerrak, gero rhythm and bluesa ere sortu zen, eta horrek bai komertzial edo hobeto saltzen zela irratian. Gero aipatzekoa da ere, bibopa 42. urtean musikoak greban sartu ziren. Azkenean disketxeak, irratiak, musikatik ataratzen zuten etekina, hori ez zuten musikariekin banatzen. Eta musikaria normala haserre jarri ziren. Azkenean diskografika diru guztia gelditzen zen, eta 2 urtez SBS grabatzea erabaki zuten. Orduan 45. urte arte esan ezer grabatu, ez estatu batuetan behintzat, eta orduan horrek izan ziren biboparen urterik onenak. Orduan hor Dizzy Gillespie, Charlie Parker eta honek grabatutako jotako lehengo gauzak ez ziren mundura zabaldu. Nueva Yorken entzuten ziren tabernetan, baina ez irratian eta gainontzeko hirietan ondian jendeak ez zekien hori existitzen zala. Urte batzuk pasatu behar izan ziren hortarako. Eta hortan, garrantzia handia izan zuen Minton's Playhouse taberna. Taberna honetako jabeak, azkenean, pentsatu 40. urte hasieran, musiko danak Big Bandekin jotzen zuten, euren kontzertuak zeukaten Nueva Yorken, antzoki baten, tabernetan, eta taberna honetako jabeak erabaki zauena izan zen, taberna askoz ere berandu goiztia, oholtza bat jartzia bere tabernan, eta bertan janaria eta edaria ematen ziren musiko guztiei, gertaratzen ziren musiko guztiei. Orduan, musikoak Charlie Parker eta guzti honek egiten zutena zen orkestakin kontzertua jo, beren dirua irabazi, eta gero Minton zera joaten ziren beren benetako musika jotzera, lagunekin jotzera, improvisatzeko, eta hor sortzen hasi zen estilo berri hau. Oso garrantzitsua izan zen taberna honen sorrera. Eta, aipatzekoa jam session, hori izan zen jam session formatua, ez dakit ezagutzen duzuen jam session formatua, gaur egun ere hemendik hiriburu gehienetan dago, azkenian da, oholtza bat jartea da taberna baten instrumentuekin, eta bertara gertaratzen den musikua, bertan jo aldu eta musika konpartitu alda. Oso formatu polita da eta ikasteko oso baliagarria. Oraintxe, Dizzy Gillespieren bizitza edo egin zuena pixka bat azalduko dizuet. Bera Hego Karolinan jaio zen, eta txikitatik pianoa ikasi zuen, eta konposizioan, musikaren teorian interes handia jarri zuen. Gerora, pixka bat gaztetxo zala, trompeta Roy Aldrichen entzuten hasi zen irratian, eta Roy Aldrich trompeta jotzen zuen, eta zan zuen, ze ondo jotzen duen honek. Eta trompeta bat erostea erabaki zuen, eta pixkat bera imitatzen hasi zen. Eta hortik, Roy Aldrich oso azkar jotzen zuen, baina Dizzy oraindik azkarrago jotzen hasi zen, eta hor pixka bat improvisatzen hasi zen, eta lenguai berri hau asmatzen. Gero, hemen jarriko izut bideotxo bat, ikusteko. Nació en Cherou, Carolina del Sur. Hijo de un albañil que le pegaba cada domingo por la mañana, hubiera hecho o no algo malo. En el Instituto Lorenburg, una escuela técnica estatal para negros, estudió piano y desarrolló una fascinación de por vida con teoría y composición. Los primeros trabajos de Gillespie fueron con las grandes orquestas de Filadelfia, tocando solos al estilo de Roy Eldridge, pero más rápidos. Dijo un músico amigo suyo:
como un conejo corriendo por una colina. No importaba la nota que tocara. Gillespie estaba experimentando con la música, tocando cambios de acordes, invirtiéndolos y sustituyendo diferentes notas, recuerda. Intentando ver cómo sonidos diferentes salían con naturalidad, a veces de modo sorprendente. En el escenario era emotivo e impredecible, a veces poniéndose de pie y bailando cuando era el solo de otro. Sus amigos músicos no sabían, decía él, si venía de la tierra o del mar. Y empezaron a llamarle Dizzy. Orduan, ikusi duzuen bezala, pizkat showmana zan, ez? Hori beti dantzatzen hasten zen eszenatoki gainien, orduan, Nueva Yorkera joatea erabaki zuenean, ez dakiz zenbat urte eukiko zituen, 20 urte bat, ez zuen inongo arazorik izan bertako orkestetan lana topatzeko. Orkesta askotan egon zan jotzen, baina segiten zuen orkestan, bere lizentziak hartzen zituen, orduen bera jotzen zuenean, adibidez, eszenatoki aurrekaldian jartzen zan, bere dantza egiten hasten zan, o bere taldekide bat solua egiten zuenean trompeta gora botatzen zuen hartu, eta hori zuzendariai, Big Bandeko zuzendariai ezitzaien gustatzen. Orduan, orkesta mordo batetik bota egin zuten. Botatzen zuten, baina oso ona zanez, urrengo gunean, zaukon beste orkesta baten lana. Eta gainera, berari hori zitzaion interesatzen. Bera azkenean gure zauena zan, kontzertu hori bukatu, Minton zera joatea, Parkerrekin eta lagunekin elkartzeko, eta musika berri horrei forma ematen jarraitzeko. Hori izan azkenean bere helburua. Olako baten, orkesta baten zegoela 42. urtean, orkesta batetik bestera zijoala hor ezagutu zuen Charlie Parker, ez? Charlie Parken garaian armadatik bota egin zuten, ez daki zuen Parker arazo asko izan zituen drogekin bere bizitza osoan, orduan armadan zegoela, arazo asko eduki zituen eta Nueva Yorkera bota egin zuten armadatik eta bera Nueva Yorkera bueltatu zen. Orduan alako baten biak ezagutu egin ziren eta batera jotzen hasi ziren. Karo, lehen aipatu dudan bezala pena bat da, ze urte hauetako musika ez dago inun grabatuta. Ezen grabatu ezer 42tik 45era, orduan oraindik ezin izan zan entzun beste munduan. Eta, karo, tirabira asko zeuden swing musikarien eta bebop musikarien artean. Swing musikariak esaten zuen bebop musika berri hau, esala musika txinatarra zala, oso esela entzungarria, eta bebop musikariak aldiz esaten zuten swing musikaria aspergarria zala baita ere, ez? Orduan, Dixie orkesta bat egitea erabaki zuen, pixka bat esateko, bebopa ez da hain aspergarria, bebopa ere divertigarria da, dantzatu egin daiteke, entzun, ondo pasatu, eta horterako olako formazio divertigarri bat egitea erabaki zuen, Txano Pozo kongeroa kontratatu zuen, eta honek olako dantzagarritasun berri bat eman zion taldeari. Txano Pozo kubatarra zan, eta alde batetik erritmo afrikarrak, belen aipatu duen erritmo afrikar horrek berreskuratu egin zituen, eta pixkat animatu egin zuen. Gero aipatzekoa ere, emakume bat kontratatu zuela tromboian, Dixie bere orkestarako, eta lehen emakume izan zala orkesta baten jotzen. Orduan, bere gauza barriak egiten hasi zen ere, Dixie Gillespie. Hemen bere orkestarekin bere pauso batzuk. Después de la llegada de Dizzy Gillespie a Nueva York desde California, reunió a su propia orquesta, en parte para demostrar al mundo que el bebop podía ser tan divertido y bailable como la música swing.
R&B cubana Bob y Manteca, Gillespie ayudó a revivir el vínculo entre el jazz y los contagiosos ritmos del Caribe que los músicos de Nueva Orleans habían incorporado cuando nació la música. Bueno, hori da gure Dixiren orkesta. Eta, oin beste musikora pasatuko gara, Charlie Parker. Charlie Parker izan zen instrumentista onena, dudagabe, eta bera Kansas Cityn jaio zen, eta bertan bluesaren influentzia asko jaso zuen. Azkenean aurreko hamarkadetan bertan Coleman Hawkins, Count Basie eta musikari guzti honek zeuden, eta beti egon zen Kansas Cityn bluesaren influentzia hori. Orduan, 19 urte zituela, Nueva Yorkera joatea erabaki zuen baita ere, ezagutzera, munduari ezagutzera emateko, eta beste musikuekin jotzeko, eta hasiera batean platerra garbitzen hasi behar izan zuen. Beti saiatzen zen musika zuzenean zegoen tabernetan lana bilatzen. Horrela, lan egiten zuen bitartean, musika entzuten zuen alde batetik, eta gero jotzen zuen musikuekin hitz egiten zuen, ideiak elkar ezagutu, eta holan poliki-poliki musika munduan ezagutzen eman zen. Batzuk hartatun, asko gustatzen zitzaion hartatun pianista, eta berak gabero jotzen zuen tabernan, hasi zen lanean, bere lagun egin zen, gero berakin jotzen hasi zen, eta horrek izan ziren bere hasierak. Bird deitzen zioten, Bird Txori, azkenien beste musikoak esaten zuten abestien akordeen eta abestiaren gainetik jotzen zuen. Hain askarra zan eta hain trebesia zeukala, hori, txori bat zela, egan egiten zuen abestiaren gainetik. Nahi zuen egiten zuen. Esan zuen nahi zuenean bluesa jotzen zuen abestearen gainean, nahiz eta bestia bluesarekin zerikusirik ez euki, nahi zuenean swing melodia bat asmatzen zuen horren gainetik, eta berak asmatu zuena, esan, adibidez, lehengo abestiak, bi akorde bazituzten, berak akordeak asmatzen zituen abestearen barruan. Eta igual bi zeuden lekuan hogei sartzen zituen. Eta honek kreatibitate oso handia eman zion. Azkenen nahi zuen egiten zuen, intervalo oso handia jotzen zituen, nota altu bat, gero baju bat, gero erdiko nota bat, esan dana melodia holan plano bat, bat goian, bestia behian, eta oso kaotikoa zan, baina oso polita aldi berean ere. Pixkat bere musika entzuteko eta bere hemen asaltzen da ondo zelan bere asmakizun hau. En el verano de 1939, un saxofonista de 19 años de Kansas City llamado Charlie Parker se subía a un tren de carga y se iba a Nueva York, listo para probar suerte. Deambulaba por las calles de Harlem, mirando hacia el entoldado de la sala de baile Savoy y soñando poder tocar ahí algún día. Aceptó un trabajo de $9 a la semana, lavando platos en un pequeño club para poder oír a su ídolo, Art Tatum, al piano cada noche. Y tocaba el saxofón cuando y donde alguien le diera una oportunidad. Una noche de diciembre, durante un concierto improvisado en el Dan Wau's Chili House, en la 7ª avenida entre la 130 y la 140, hizo algo que nunca había hecho antes. Bueno, hau zan bere musika. Eta, orduan, 55. urtean, azkenengoz grabatzen hasi ziren musikoak, eta, klaro, Parker eta Gillespie eta bere lagunak ez zuten aukera galdu eta estudiora joan ziren, eta lau abesti grabatu zituzten. Eta, beraiekin batera, hori Dixie Gillespie eta Miles Davis
musikaria ere oso gaztia zan garai honetan, beraiekin grabatu zuen. Bere hasierak izan ziren, ondian umetsua zan, maiz gerora aurrengo hamarkadan izango da importantea, bere gauza berriak innobatzen, baina, bueno, azteko ez dago txarto ez, Dixikin eta Parkerrekin jotzia bere lehenoko urteetan, hor zegoen. Orduan, grabatu egin zuten, eta bira bat egitea estatu batuetan erabaki zuten. Orduan, trena hartu, eta Kalifornia kosta oestera joan ziren bere musika ezagutzera emateko. Garai hauetan, Parker ja drogekin arazo nahiko larriak zituen, eta bidaia nahiko kaotikoa izan zen. Trena gelditzen zen geltoki bakoitzean, Parker trenetik jaitsi egiten zen, eta herrian barrena sartzen zen drogen bila, gamelu bila, orduan bere lagunak, batzutan trenetik jaitsi behar izaten ziren baita ere, bera itxoiteko, eta igual, azkenian, bidaia bi egunetan egin beharrean, aste bete behar izan zuten ara heltzeko, ez? Orduan, ja, ara heldu zirenean, euren arteko girua nahiko tenso zegoen, baina, bueno, ara heldu ziren eta kontzertu batzuk emateko asmoz, euren musika erakusteko goguekin, eta, ara heldu zirenean, kosta oesteko musikariak irrikitan zeuden musika berri hori entzuteko. Hor zegoen ere olako talde lagunak musikariak ere innobatzen hasi zirenak. Eta orduan, lehoko filetan musiko pila bat eurak ikusteko eta eurak entzuteko. Baina, gainontzeko jendea ez zuen ulertzen oraindik musika hau, eta aspertu egiten zen, eta kontzertua agian 100 pertsonakin hasten baziren, azkenien kontzertu bukararako lehengo fila bakarri zeuden, musikos beteta, baina musikoak ezienak ospa egiten zuten, normalien. Bidiotxo bat jarriko zuet, pixka bat, honena, haber zein dan. Hauxe. Cuando el grupo, incluido Parker, llegó finalmente a Los Ángeles, los jóvenes músicos de la costa oeste, que ya habían empezado a experimentar con el mismo tipo de sonidos que tocaban Gillespie y Parker, se congregaban en el Billy Bergs. Howard McGhee, Charles Mingus y Dexter Gordon estaban entre aquellos deslumbrados por su sonido. Pero la mayoría de los seguidores del jazz estaban desconcertados con su música. Sorprendió a muchos oyentes como una música frenética, nerviosa, caótica, y la audiencia disminuyó. Musika entzuteko. Eta gero, ze gertatu zen? Gero, bueltan, zihoazela, Parker bere tren biletea saldu egin zuen droga erosteko. Orduen beste musikoak ja kokoteraino zeuden, eta esan zuen, bueno, guk Nova Yorkera goaz, zuen gelditzen zare. Orduan han itxi zuten Parker, Kalifornian bakarrik, diru gabe, eta bueno, bera pixka bat oso ona zan, ez da fama zaukanez, grabaketa batzuk egiteko ez zuen problemaik egiten, orduan estudio askotan egon zen kolaborazioak egiten, beste musiko batzuekin jotzen, baina kontratu bat sinatu zuen disketxe horrekin, grabaketa hauek lortzen zituen disketxearekin, eta kontratuan jartzen zuen, diruaren erdia bere gameluari ematen ziola. Mus de mutz deitzen zana, abesti bat eta dana egin zion gameluari. Bueno, hor egon zan noraezean urte erdi edo, eta azkenian Nueva Yorkera bueltatu zen, baina ezi joan ongi. Nueva Yorken ere ensaiotara esan agertzen bazan Moskora agertzen da, kontzertu erdian lo, gelditzen zan batzutan, nahiko txarto. Eta azkenien, olako baten, kontzertu baten ostean ere, oean zigarro bat erretzen zegoela, lokartu egin zan, eta etxea erregin zitzaion, zuhiltzaiak joan behar ziren bera ataratzera, eraikin osua erregin zan, eta hor ja, Kamarillo ospitalean sartzea erabaki zuten, eta han egon zan 6 hilabetez, eta azkenian hobetu egin zen, eta urten zanerako freskotxoago urten zan, oraindik ez problemekin, baina bueno, pixkat hobeto, eta pixkat bere musika
munduari erakusteko gogoekin berriz ere, ez? Orduen, hor 57 urtea zen, orduan txundituta gelditu zen, ze kontzertutako lehenengo filetan ikusten zuen fan mordoa zeukela grabadoriekin, euren soulua grabatzen, azkenean jendea grabadorekin joaten zen, soulua grabatzen zuen, berak etxien behin berriz entzuteko, musika berri hori ikasteko, kopiatzeko, eta hori harrituta zegoen horrekin. Oso harrituta gelditu zen horrekin, posgarri alde batetik, baina beste alde batetik olako zaikien ze gertatzen ari zen, oso zehazki. Gero, Dixikin olako ja nahiko aserretuta zegoen Dixi Parkerrekin, eta urte batzutan tirabirak eduki zituzten, baina 52. urtean telebistatik deitu egin zieten, bertan programa baten agertzeko, eta elkartu egin ziren, eta abesti batzuk egin zituzten telebistan, eta nahiko kalitatea dauko eta oso polita zen, eta jarriko zuet pixkat musika hau entzuteko, grabaziorik honenetariko da. Aquí están, este es Charlie Parker y el famoso Dizzy Gillespie. En 1952, Charlie Parker y Dizzy Gillespie, que todavía les gustaba tocar juntos, aceptaron un premio de la revista Downbeat en el nuevo medio, la televisión. 1951. Y Ditz, este es para usted, de Downbeat, por ser uno de los mejores trompetistas de todos los tiempos. Felicidades, Ditz. Quiero decir, Dizzy. Me parece que me he puesto un poco informal. ¿Tienen algo que decir? Dicen que la música expresa historias, así que preferimos expresar nuestra opinión de esta manera si no le importa. A todo el mundo le parece bien, si de verdad quieren hacerlo. La influencia del bebop ahora parecía estar en todas partes, alterando el jazz de maneras que incluso Parker y Gillespie no podían haber imaginado. Hau da beraien musika. Bueno, eta urte 54. urtean alaba bizitzaion Charlie Parker ere, orduan ja bere bizitzako azkenengo urtea nahiko heroina utzi egin zuen, baina horren ordez alkohol asko edaten hasi zen, eta suizidatzen saiatu zen behin baino gehiagotan baita ere, eta 35 urte zituela hil egin zen. Orduan hori bizitza nahiko azkarra eduki zuen. Eta, aipatu, heroina garaia hauetan musika munduan eta bizimoduan arazo bat sortzen hasi zen. Eta, klaro, lehena aipatu da bezala musikariak beraien musika grabatzen hasi ziren. Grabadorekin imitatzen, baina hortaz aparte, beste batzuk inspirazio bila, esaten zuten, klaro, Parker heroina sartzen da, gu guazen probatzen, horrekin hobeto jotzen dugun baita ere. Eta hori pixka bat zabaldu egin zen, ez? Eta hori, giro oso sortu zen, bai musiko heroen artean, eta bai publikoarekin ere, ze publikoak ez zuen ezer ulertzen, jotzen zaran ez zuten ulertzen, musikoen artean ere, arazoak zeuzketen. Orduan, batzutan batak bestiai kontzertu bat euki, eta kontzertu bukaeran bata bestiari trompeta ostu, saltzeko, heroina erosealizateko, eta holako arazoak oten hasi ziren. Beste musiko batzuk ezagutzeko,
Charlie Parker zegoen txarte, hori, Charlie Parker eta Dizzy Gillespie izan ziren estiloa garatu zutenak, baina, bueno, beste batzuk ere badaude oso onak zirenak. Eta Mintons tabernan eurekin jotzen zutenak ere. Pianista pare bat aurkeztuko dizkizuet, alde batetik Bud Powell, oso ondo pianoa aurretik straight pianoa oso ondo jotzen zuen, orduan trebezia eta virtuosismo handiak zauken. Orduan, Parker saxofoiarekin egiten zuena pianoan egiteko, nahiko erraz, bere trukoak aurkitu zituen, eta hizkuntz hori oso ondo moldatu zuen bere instrumentura. Hemen ikusi dezakegu. Bud Powell, uno de los músicos más influyentes de la era, trasladó todas las complejidades del bebop a un teclado. Un pianista dijo que Powell incluso sobrevoló a Byrd y superó a Dizzy. Hauxe dugu Bud Powell. Bera aitona Kuban ikasi zuen flamenko gitarra jotzen, eta horrek ere, ez dakit, influentzia eukiko zagon beregan, uste dut. Eta gero, ella bitzera daukagu, ahotza, jasaren ahotza importantiena. Bera 30. hamarkadan orkestetan eta banetan jotzen zuen. Nahiko haurtzaro gogorra auki zuen, ezaukon dirurik oso pobrea zen eta txikitatik Nueva Yorkeko kaletan abesten jartzen zen eskinan, diru eske, eta beti lehiaketak ikusten zituenean tabernetan eta lehiaketak egiten ziren, ahots lehiaketak, eta bera beti aurkeztu egiten zen, eta oso ona zanez, irabazi, batzutan irabazi, beste batzutan ezauen irabazten, baina postu honian gelditzen zen beti. Baina oso guapa esanez eta bigarren eskuko jaskera pixka traketza zuenez, naiz eta irabazi, gero tabernako jabeak edo antzokiko zuzendariak ez zuten kontratatzen. Arazo asko ikizituen hortan. Oso onda besten zuen, publiko guztia txundituta, baina kontratu gabe. Eta azkenengoz, Chip Buek bateria jolea, bere orkestan kontratatu zuen, eta, Chip Buek izen bazaukon garai hartan. Orduan, berak, honei esker, mundura ezagutzera, mundua ezagutu zen, eta hortik aurrera ja bere izena lortu zuen jazz munduan. Hori, 30. hamarkadan orkestekin jotzen, baina bera 40. hamarkadan esan zuen, zeda bizitzen honek, bibopa, zeda bibopau. Eta bera, saxofoiakin eta trompetekin egiten zituzten soloak, ahotzarekin egiten saiatu egin zan baita ere. Eta lortu egin zuen, eta emaitza nahiko politekin gainera. Hemen Oscar Peterson pianistarekin ikus dezakegu. Zelako trebezia eta virtuosismoa zaukon ahotzakin.
Hor dago. Parker bezala gana egiten, baina hotzakin kasu honetan. Eta, oraingoan Thelonious Monk pianista, hau bibopa jotzen du, baina era guzti ezberdin batean. Bestiak nota asko jotzen, modu askar batean, Monkek bere bide hartu zuen, eta holako musika misteriotsua sortu zuen. Bere influentzia, bera Ipar Karolinan jaio, baina Nueva Yorken hasi egin zen. Eta Elixan ikasi zuen gospel musikarekin, ikasi egin zuen pianoa jotzen, abesten, horrek izan ziren bere lehengoko pausuak. Hortik, Mintonsera joaten hasi zen, eta hango musikariekin improvisatzen, eta gauzak probatzen. Ez dakit jazz munduan oso ohikoa da estandarra jotzea, ez? Jendeak eta jende asko gu bezala gero estandarrak hartu, idatzita dauden abestiak hartu, eta horren gainean improvisate egiten dugu, ez? Baina Monkek hasiera batetik oso argi zeukan, berak ez zuela estandarri joko. Berak bakarrik bere musika joko zuela, eta orduan bere bizitza zuen bere konposaketa jo zituen. Oso estandar gutxi jo zituen. Mintonsen Parkerrekin eta joko zituen batzuk, baina askoz gehiago ez zuen joko. Oso extravagante jantzita jaten zen baita ere, ez? Olako txapela raruekin, txapel txino bat, gero kaputxa bat, dantzan hasten zen, pianuan, ukondoarekin jotzen zuen batzutan, hankarekin, hanka piano gainean igo eta hankakin jo, eta olako gauzak egiten hasi zen, ez? Eta publikoa Nadie tocaba el jazz más misteriosamente que Thelonious Sphere Monk. Y pocos crearon música más memorable. Nació en Carolina del Norte en 1917. Creció en la zona oeste de Nueva York y empezó con la música gospel a los 10 años, acompañando a un viajante evangelista. En 1941 se había convertido en el principal pianista del Minton's Playhouse en los días en que el bebop empezaba a nacer. Hor daukagu Thelonious. Eta hor Mintons jotzen zegoela, gau baten kotxean harrapatu zuten, bat Powellen jarri zuedan beste pianistarekin, biak kotxe barruan harrapatu zuten drogekin. Drogak Powellenak ziren, baina Monk ez zuen bere kontra testifikatu. Orduan, segin zieten bi, Cabaret Car kendu egin zieten. Zeda Cabaret Car, hori zan permisua Nueva Yorkeko tabernetan jotzeko. Orduan, hori gabe ezin zinun tabernetan jo. Osea, kontzertu bat emutea ezin eskua zan. Orduan, Monk egin zuen, berak esan zuen, nik ez noi ez naz iritik fango, ez naz kosta oestera joango kontzertuak emutera, eta ez dut eguneko lan bat, topauko ez da ere, orduan egin zuena, izan zen, 6 urtez bere etxean egon zen, konposatzen, abesti berriak egiten, ikasten, esperimentatzen, eta hor bere munduan sartuta, ez? Egon zen, denbora luzez. Eta, hori gertatu zitzaionean esan oso famatua izan, baina hori etxean zegoela disko bat grabatu zuen baita ere, eta kontzertuak ematen hasi izan zanien, bere izena zaukon jazz munduan. Nahiko ospetsu bihurtu zen, eta Parker eta Dixie ostian agian musikaririk erreferentena izango da, Thelonious Monk. Bueno, eta hasiera baten aipatu dudan bezala, 40. hamarkada bibopa, historikoki bibopa da estilo garrantzitsuena, baina beste bi estilo ere badaude, rhythm and bluesa eta croonerrak olako abeslariak, hor egon ziela, ez? Rhythm and bluesaren barruen Louis Jordan aipatzekoa da. Azkenean, Louis Jordanei ez zitzaion gustatzen musikoentzako musika, hori ez zitzaion gustatzen. Bera dantzatzeko musika egin nahi zuen, publikoa divertitzia nahi zuen baita ere, eta, saiatu egin zen, olako zehoz ere egitea.
Ezinezkoa zan, Big Bangekin jarraitzea, ez zegoen diruik, eta 25 pertsonako orkesta bat eramatea, zegoen dirua dan ondako, berak berdin egin zuen, baina formatu txikian, 5-6ko formatuan, saiatu zen olako antzerako zer egiten. Gainera bluesa bestea asko gustatzen zitzaion, hori ere aprobetxatu egin zuen. Orduan, zuineko melodiak, zuineko dantzagarritasun hori hartuta, bluesa abestuz, estilo hau garatzen joan zen. Azkenia estilo oso garrantzitsua da, gero hemendik rock and rolla, Elvis Presley eta Eddie Cochran, olako musikariak etorriko dira, eta bai rock and rolla, eta bai gerora datozen estilo guztiak hemendik datoz. Horregatik bere garrantzia badu ere. Millones de seguidores negros que una vez habían seguido el jazz bailaban ahora un nuevo estilo de música. Se llamó ritmo y blues. Bueno, hau dugu oso divertigarria musika. Alde batetik honek, eta beste batetik lehen antzokietan eta olako leku handietan egiten zan musika, orkesta musika, horre pixka bate krunerrak eta Frank Sinatra eta bezalako abeslariak hasi ziren leku hori betetzen, ez? Irratian entzuten zana, Frank Sinatra izaten zan, esan aurreko bibopa gutxi entzuten zan irratian, eta hori, esenatokiak betetzen zuen jendea krunerrak izan ziren, Frank Sinatra eta bere lagunak. Eta karo, guztia estatu batuetan, baina Europan ere, gauzatxua gertatzen joan ziren. Baina, karo, Bigarren Mundu Gerran geunden, eta naziak jazitza debekatu egin zuten. Orduen, debekatuta zegoen jasa jotzia eta jasa entzutia berez Europan. Orduan, frantzesak egin zuten, lehen aipatu dudan estandar edo abesti popular horrek hartu egin zituzten, letra aldatu egin zieten, eta horrekin esaten zuten, hau ez da jasa, hau gure musika da, frantzesez abesten dugu, eta horrekin jasa jotzeko aukera izan zuten, eta euren idoloak zituzten baita ere. Django Reinhardt gitarrista, hori da ospetsuena, bidixo bat jarriko izuet, pixka bat entzuteko. En 1943, mientras las fuerzas aliadas liberaban Sicilia y el sur de Italia, los nazis prohibieron incluso la palabra jazz en el resto de la Europa ocupada. Como desafío, los músicos parisinos simplemente cambiaron los títulos de las melodías americanas y siguieron tocando swing. In the Mood se convirtió en Ambiance, Holy Smoke en Joyeuse Fumée, y el Jumping at the Woodside de Count Basie se convirtió en Dansant dans les Clairières. El París ocupado vio un florecer de la música jazz no visto ahí desde los años 20.
Los seguidores franceses rebeldes se hacían llamar Zazou, por el rápido movimiento de uno de sus ídolos, Cab Calloway. Bueno, hau da, Parisen datatzen zen musika garai hortan. Eta, beraien idolua, Django Reinhardt. Hijito bazala, Belgikan jaio zena, eta, baina, bueno, Frantzian bizi izan zen, ia bere bizitza guztian. Eta ez zuen, jasa ez zuen ezagutzen 20 urte zituela, ezagutu zuen, olako baten Louis Armstrongen disko bat entzun zuen, Dallas Blues diska entzun zuen, eta esan zuen, ze musika da hau. Eta hain beste gustatu zitzaion, bera imitatzen hasi zala, eta bueno, eta bere kabuz, bere proiektua eta bere ideiak garatzea lortu zituen. Aipatzekoa da baita ere, istripu bat eukiziuela Djangok, eta orduan eskerreko eskua, hemen Mastillan ibiltzen den eskua, erregin zitzaion eta atzamarrak pegatuta moduan gelditu zitzaizkion, eta bi atzamar zituen azkenien. Eta orduan horrekin bere teknika asmatu edo bere jotzeko era geratu behar izan zuen, eta hortik dator bere ukitu pertsonala baita ere. Azkenian, ontxe gu joko dugun musika edo gure proiektua, pixka bat hemendik edaten dago asko, musika gypsy jazz, musika honetatik asko edaten du, formazioa gitarra bat edo bi gitarra, kontrabajuakin, klarinetiak egoten ziren, biolinak baita ere, akordeoiak batzutan, eta bueno, guk hori asko gustatzen zaigu, eta bueno, pixka bat, ontxe horren antzerako zezer jotzen saiatuko gara. Ja bukatzeko, eta jotzen hasi aurretik, pixka bat, txarla guztia hauetan, eta itzaldi hauetan, ikusi ditudan pelikulak eta liburu batzuk komentatuko dizkizuet, pixka bat ikustia nahi bauzue, edo gehiago interesauta bazaudete, honek nahiko polita dira. Alde batetik, lehenengo abeslari izan Bessie Smith, pelikula oso polita da, gero Glenn Miller trombonistan pelikula, gero Charlie Parkerren pelikulan ikusten da Charlie Park, Clint Eastwoodena gainera oso polita, eta Charlie Parkerren eta Dixie Gillespien pixka aventurak oso ondo agertzen dira. Eta Woody Allenen Django Reinhardt, hijito frantzesa honen pelikula, daukogu bai akordes y desacuerdos, oso polita. Komedia, ez da oso biografikoa, komedia da, baina niri asko gustatzen zait, eta musika asko dago bertan baita ere, gustoko baduzue. Gero, liburuak asko gustatzen zait baita ere liburu hau Julio Cortázarrena, Charlie Parkerrei buruz hitz egiten du bertan, fikzio moduan, ez du bere izena aipatzen, baina pixka bat bere historia kontatzen du, modu baten bestean. Liburu relatoa da, nahiko motza, baina oso inspiradoria. Eta gero oran historia gehiago, azkenian hitzaldietan jarri ditudan bideo motzonek, azkenian hau dokumentalago da, Ken Barsena, jasari buruzko historia, 12-14 orduko dokumental bat da, ordu bateko dokumentaletan zatituta, eta ikusi oso duten bezala, artxibo oso baliagarria dira. Eta beste bia, liburuak, olan pixka bat historia liburuak, horrek izango ziren. Eta jotzen hasi aurretik, ez dakit galderari daukozuen edo zehose komentatzia guro zuen, eta bestela bitxartian guk hau prestatzen fango garen, norbaitxe zehose esatia gure badau, pentsetako, bale? Bakarrik komentatzea, orain Oscar direla eta filme bat oso polita, La Reina del Blues, oso filme interesgarria, musika aldetik eta baita ere ezagutzeko zer gertatzen den garai horretan musika beltzekin.
Bai, entzuten da. Orduen hori, esan dudan bezala, pixka bat Parisen garai honetan zegoen musika, horren antzerako zer jotzen saiatuko gare. Eta azteko, When You Smiling abestia egingo dugu. Zigor klarinetian, Aitor kontrabasuan, ni gitarran. When you're smiling, all was mine with you. When you're laughing, all was shining through. But when you're crying, you keep on the rain, so keep you smiling. Be happy again when you're smiling. When you're smiling, all was smiles with you. When you're smiling, all was smiles with you. When you're crying, all was shining through. But when you're crying, you keep on the rain, so keep you smiling. Be happy again when you're smiling. Oh, when you're smiling, all was smiles with you. Ontxe, nuak ez abestia joko dugu, Duke Ellingtonena dela, baina oso famatua da, gehien bat Django Reinhardt egitxoa joten duelako. Nik egizan da, Duke Ellingtona abestia ez dut entzun. Ontxe hor atzera behiratu duela ikusi dut beria dela, ez nakixen.
asko. Swinging, I say, swinging my bell, swinging for pain. No, no, no. Swinging again, swinging for play, swinging when it's sad. Swing a little girl, swinging when crying, swinging when I sin. No, no, no. Swinging, I say, swing a little girl, swinging for pain. No, no, no. Swinging when I sing, swinging for pain. Swinging, I say that I pray. No, no, no. Mila esker.
Urrengo abestia Rose Room, Charlie Christianena dela uste dut. Ez da hor agertzen. Bueno, Charlie Christianena da, izan zala bebop jotzen saiatu zaren neoko gitarrista. Azkenien saxofoiekin eta trompetekin jotzen zaren hizkuntz berri hau oso zaila izan zen gitarra erueteko teknika aletik oso ezberdina zen. Eta, bueno, Christian saiatu egin zen, eta Benny Goodman klarinetearekin batera abesti hau grabatu egin zuen, eta oso polita urten zitzaien. Ona, esker. ¿Esta marcas tú?
anyone find her in the state of Carolina? Is the reason you know her? Tell to me how Dinah. With Odysseus blessing, I would love to sit and gazing to the love of Dinah Lim. Every night, what do I say with pride? Dynamite, dynamite, Dinah, come to China. I would wanna turn a liner, just we big with Dinah Lim. Every night, what do I say with pride? 'Cause I'm dynamite, dynamite, Dinah. I wanted to China. I will hope an ocean liner, just to be with Dinah Lim. Eskerrik asko. Dinah. Bueno, eta bagoaz bukatzeko Idominazin abesti famatua joko dugu. Holan bebop hizkuntz batez, saiatuko gare. Mila esker Lidiai danantolatzaileagatik eta zuei danoi etortzeagatik, Goiena nagusi, seminarixuak, teknikariei baita ere. Hemen, bueno, da non artien goiz oso politxa pasado eta mila esker, eta ondo jarretxo guna. You don't mean a thing when you don't play that swing. You don't mean a thing when you don't play that swing. Make no difference if you hard of it. You must be the man your body swing. It don't mean a thing when you don't play that swing.
It don't mean a thing when you don't play that swing. Do-a, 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 do-a. It don't mean a thing when you don't play that swing. Do-a, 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 do-a. Make no difference if you heart of sweet. Make the bands, make your body swing. It don't mean a thing when you don't play that swing. Do-a, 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 do-a. Do-a, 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 do-a. Mi esker, ondo pasaba una.